Alex eta Musi ekialde hurbilan bizi diren bi nerabe dira. Kaixo, ni Musi naiz eta 14 urte ditut. Kaixo, ni Bizi naiz eta 14 urte ditut baita ere. Gure herrialdea erran dago. Eta borrokatu egin behar dugu askatasuna lortzeko. Bizi eta Musi Jaujarren gana doa. Jaujar beraien agintaria da. Eta janaria ez, eta armak eskintzen ditu. Iritxe bezain naizten, Jaujarrek janaria eman dire. Eta abaz izeneko batekin ibiliko direla esan dire. Zemat urte dituzu abaz? 12 urte ditut, eta duela gutxi errefuxiatu gotorleko batetik kanatera naiz. Gure helburua, iritiko askedaldi, narkotiratzailea jakutzea. Eta bakizuen orduen? Ez, baina badakigu zein den bere zikilua. Hasieran zauritzeko tiroa egiten du. 5 segundu geroago beste tiro bat botatzen du eta pertsona katzen du. Orduan kontu zibilu beharko dugu. Iritik zihoazela tiro bat entzun zuten. Harrituta alde guztietara begiratzen hasi ziren. Ea franko tiratzailea ikusten zuten. Musi izututa eraikin batera ezkutatzera joan zen. Zer ingo dugu? Gelditu zaitez hemen, ni joango naiz bere bila. Biz, frankotiratzailearen eraikin berdinean dago, zer gertatuko da? Gehiago jakin nahi baduzute, tximeletaren oioa egiako.